Bueno, gaur esate dute Europar hauteskundeak daudela, baina gu Europar hauteskundetan ere euskaldun bezala bozkatzen dugu. Gaur gainera aukera daukagu zatiketa administratibo eta muga guztien gainetik Euskal Herria bezala hotsa altxatzeko, eta gaur egu Euskal Herria madaukagu aukera bat, nik uste eta aprobetsatu behar duguna, ultraeskuindarrari buruz asko hitz egiten da, baina gaur Euskal Herriak berriz ere frogatuko du antifasista dela, soberanista dela eta ezkerrekoa dela. Eta gaur, aprobetsatu behar dugu, Euskal Herri osoan, eta kasu honetan ego Euskal Herrian, PP Vox garaitzeko eta berriz ere garaitzeko termino demokratikoetan. Horretarako egiten dira deia Euskaldun guztiai horretan laguntzeko.